Behengo da Oiartzungo gazte bat lehenengo, eta gero egiten duna musika edo bere denbora librean bizkat. Bale, nik uste nire musikak dakan ekarpena euskal estenakiko edo dela, nire musika pertsonala igotzea, eta azkenien nire sentimenduak eta bar eramatia beste leku batea zela, ez? Musikara kasu honetan. Nik uste denbora izan dela niretzako nire lehenengo kanta profesionala edo pixkat edita batez ere nire kanta pertsonalena, Bueno, egia da nik musika batez ere txikitatik beti entzun dutela eta txikitan hasi nintzen trompeta jotzen, orduan pixkat beti izan dut musika hor gertu, ez? Eta gero ere bai dantzatzen hasi nintzen 11 urtekin, breakdance, eta orduan, bueno, beti honaz musika zinguratuta. Kasu honetan, dantzatzea netzako pixkat igual ateatzen ere sentimenduak eta mugimendu batekin, ez? Eta bestia da, nolabait jendia jo beto iristia edo. Azkenin musika mundu guztiak entzuten dut, orduan nire mezua dut jende gehioi transmititu edo, ez? Bueno, kasu honetan, parketik mundura single moduko bada. Eta orduan, atera nun albuma eta gero zerbait punkiago nahi nunin, eta lagunekin dantzatzen Bilbon eta genuen bideoklip moduko batean. Eta hori da bizkat, ekoizle batekin ninun lehenengo kanta edo, ez? Instrumentala orduan, nolabait kanta profesionalago bat edo, ez? Gehiago landua bezala. Bueno, Oiartzunen ikuste gazte asko daudela gauzak nahi zuzela inez. Eta orduan, bakoitzak bere estilora eramaten du, estilo artistikora edo. Eta, egia da, gaur egun erresa dela musika egitea azkenin mikrofono batekin eta txartel batekin, ez? Denak egiten dugu la orduan, geroztak jende gehiago dela animatzen, musika egitea, ez? Aurrerantzian ateko dut kanta desberdinak beti, nik uste dela nire pixkat estilua edo, ez? Atetzi igual zerbait, mainstreamago edo da pixkat beste aldetikan zerbait. Orduan, pixkat momentuko estilo bat itia, beti, ez? Nahiko naturala da duten musikan ere ustez. Eta orduan, hortikan jarraituko dut, eta batez ere momentuan ine duten egingo dut, eta listo. Mi esker mundu guztiai apoio ongatikan, eta mi esker. Gaztea.